Beno, hemen jarraitzen dugu, Oronaideo kampusean Mondragon Unibertsitateko ingenieritza ikasleek egindako proiektuak ikusten. Ikusten dugu hemen igogailu baten proiektu bat, kaixo barkatu. Zein da zuen proiektua edo zertan datza? Gure proiektua da Oronantzako, ingenun, eta da sortzea astensore bat, 2020 garren urterako lujozko astensore bat. Eta lujozko igogailua izateko zein ezaugarri izango ditu? Guk nahi izan egu betiko lujo ulertzen damon kontzeptutik aldau eta egin dugu lujo diskretuko bat, eta guk esaten dugu que el lujo se basa en la experiencia. Eta gutxura bera hori, un lujo discreto que se basa en las experiencias. Hola, deskribituko nuke. Eta zuen proiektuak zein arazori erantzun nahi dio? Uste, Oronak ez daukalako lujo merkatun bastensoreik, eta leku hori okupatu nahian, edo, arazo horri. Eta azkenengo galdera, gaurko PBL-dei honetarako zein da zuen helburua? Irabaztea izango litzake honena, baina helburua ez da. Helburua, proiektu ezberdinak ikusi eta disfrutau. Oso, ondo, mila esker eta zorte hon. Irakurri duzu ezta, Gora Euskal Zaporeko garagardoa. Hori da, hain zuzen ere, 3 neska hauek egin duten proiektua eta hona etorri gara momentutxo baten eurak azaldi ezaguten zer den egin dutena eta zein den euren proiektua. Kaixo neskak? Beno, azaldu gozu pixkat, zer da Gora garagardoa? Ikusi genuen gaur egun gazte asko ez zaiola gustatzen garagardu eta beste alternatiba batzuk bilatzea ditula eta pixket behaiei dirigiutako produktu bat. Eta ze ezaugarri ditu ikusten dugu hor badirela zapore asko? Bai, horratiken, ikusi genuen asko o kalimotxue o xandi ezatean eratea jotze bela, nola gaur egun baitare poteo giro hori o euskaldunentzat oso ohitura garrantzitsu edan pixket laguntzeko ohitura hortan barneratzie, baina beste garagardu eran berrien beste alternatiba batekin. Ikusten dugun mai oso txukuna prestatu duzuela, noiz etorri zarete hau guztia prestatzera? Gaur goizin, goizo etorria eta... Bueno, eta azkenengo galdera, zein da PBL-dei honetarako daukazuen helburua edo? Pixket gure proiektu ezagutarazti eta irabazte dugu oso ondo, baina besteik ez. Ikusten ari gara hemen 3 dimentsioko osteotomia deitzen den proiektu bat, azaldu diguzue pixkat, zein da zuen proiektuaren ardatza? Guri emunezkoen paziente baten plakak, eta ikusten zen eukala alde batetik belauna kanporantz desplazauta eta beste alde batetik hankia barrurantz. Orduan, imikeben implante baten diseinua eta fabrikazioa, gaixotasun hori konponketako. Eta osteotomiaren aurka zein da zuen proiektuak edo zer egiten du konpontzeko? Alde batetik inbiako tibian azur zati bat moztu eta azurra rotau. Orduan zuzenduko da kondez biezinuak, eta behin hori gure implantiak egingo bena azur horrek lotu, eta ez mobitiak edin. Orduan eukiko bena hankia, eukibidan moura, eta se supone, 10-15 urte behintzat hola alko zala egon, benetako protesi total bat jarri arte. Eta paziente horren plakak jaso zen dituztenetik, orain arte, gaur proiektua aurkeztu duzen arte, zein izan da egin duzuen lan prozesua? Lehenengo hartu behar izan gain plaka horrek, 3 dimentsiotara eruan ordenadore bidez, anatomikoki baita aztertu belauna eta ingurunia, jakiteko zela dan, egoera honien zela egon bidan, eta gero orduan kalkulauz, mosketa enbiun eta implantia jasan bidauen injarrak. Eta baina hori operazioa analizau, instrumentuak zintzu dian, eta gero implantiei dagokizunez, bere fabrikazio prozesu dana, ze materialekin, ze makina erabilikun, hori dana, eta azkenik hori, operazioa planeau, eta 3 dimensioetan imprimiu, eta modelo bat ere iki. Oso ondo, eskerrik asko, animo. Era guztietako proiektuak ikusi ditugu orain arte, eta 2 ikasle hauek aurkeztuko digutena ere ez da edo nolakoa. Skateboard bat ari zarete ikusten, all style edo all school skateboard bat. Inglesezko izen potolo horren atzean zer dago, zein da zuen proiektua? Guk aurten nindugu skateboard bat, non kompositeak aukeratuz eta diseinioen dugun, eta gero trakak guk inditugu kastinaren bidez, o fundizioaren bidez. Eta nahi genuen lortu skate harin bat itea, baina rigido ere bai,
Orduan, aukeratu egu fibra de karbonoa, non emaitza hori lortu nahi izan dugun. Eta bakigu, gaur arazo bati konponbidea eman behar diozuela, zein da, ze arazori aurre egin nahi izan diozue? Batez hori, esan esplikatun bezala, skate berri bat sortzea, eta zurruntasuna eta arintasuna bilatuz, skate berri bat zitea, izan da, egin bat. Oso ongi, eta gaurko PBL-dei honetarako zer lortu nahi duzue? Zertara etorri zarete? Batik bat ebaluazioan zehar ikasi eguna edo erakustea, o proiektua nolakoa izan den erakustea. Oso ondo zorte hon bioi, eta ea, aukera duzuen zerbaiterako. Agian entzun duzue lehen txurrurekin hizketan ari ginenean horrela atzetik horrelako zarata handi bat, hurbildu gara zarata hori zetorren lekura, eta hemen ikusi ditugu bi ikasle, azaldu diguzue zer da hainbeste zarata egiten duen proiektu hori. Proiektu hau da, begaraien definitu zegoen, tenisen entrenatzeko makina autonomo bat, da makina autonomoi iteko inda makina hau, programa dauke, era automatikoa eta naiz manuala dauke. Era automatikoan egiten ditu 4-5 bat tiro, pistan leku ezberdin eta da manualen definitzen dienak. Eta zein arazo izan da? Zein arazori egin nahi izan diozue aurre? Arazoa tenisen entrenatzeko bakarka zaila dela, eta orduan ikusi izan, arazo izan zen, tenisen bakarka entrenatzeko ez dakazunen entrena horrekeo makinan laguntzaz bakarka entrenatzea gazula. Songi, eta azkenengo galdera, zein material erabili duzu edo ze prozesu jarraitu duzu hau egin ahal izateko? Hau kontuna hartu behar da urtebeteko proiektua izan dela. Lehenengo 6 hilabeten indana da diseinua batipat eta bigarrengon fabrikazioa. Eta materiala gehien bat hemen erabilita dauna aluminioa. Hasiera baten burni ibiltzeko asmoa gendun, baina pixun dentsitaten kontua ikusita aluminioa jo behar izan gendun. Oso ongi, hemen talde bat ikusten dugu ez dakik horrela kable askorekin eta kaixo egunon, zemuz doa presaketa lana? Atzeneko gauz egiten da presaka. Presaka zer da egiten ari zaretena orain hainbeste kable artean eta? Dana montau. Hemen dauzkeun plaka dana alimenteixu eta gutxiki dauzko entxufi eta zeitxe duen. Eta zein da zuen proiektua? Azaldu guzu horrela labur-labur? Guen joena da ETG seinalien monitorizazioa, hau da bihotzan seinalien monitorizazioa eta simuletan dugu makina horrez eta gero ordena hori baten erakutzi hori. Eta zein arazori edo zein erronkari egin nahi duzue aurre proiektu honekin? Azkenean bihotzan gaixotasunak die nahiko arazo importantia gizartiantzat, eta azkenean hori eguneratu inbida, egunero artea bidea datuak horri buruz, eta honek errastu itxen da hori. Sistema honek hori errastuko egun. Hau da, erutia zure bihotzan jarraipen bat. Hori detektetako arazoak eta lehenago edo. Eta gaurko PBL-dei honetarako zein da zuen helburua? Hemen egotia ondo pasetia. Irazteko, kusiko, bero. Oso ondo, eskerrik asko eta zorte hon. Antolakuntze ingenieritzako bi ikasleekin gaude orain, euren proiektua azalduko digute. Konta iguzu pixkat, zein da zuen proiektua? Guk emi genuen bi zakakortxo analiza, eta bisetatik gokixen azintzen aukeratu. Eta hori utiaje bat instro makinine, eta horreaz indarrak neurtu dugu. Eta atzan ingure erabakixe osera, hoxe pareteko kortxokentzeko ebiltzi. Eta zein arazori erantzun behartzen ioten zuek? Printzipioz arazoa, txosna baten, bi sakakotxozen aukera, bat aukeratu behar genuen hainbat faktore hartuz. Bat abiadura, indarra, prezioa eta bar. Eta behin analiza bai fisikoki eta bai prezioan aldetik antala, azkenen paretako hartu dugu, ze txosnan azkartasuna guretzat garrantzia handia hartzen du. Lehenengo saria irabazi dutenekin, hain zuzen eure hemen ikusten duzuen moduan 1.000 euroko saria. Konta iguzue pixkat, zein da zuen proiektua, zein da gaur irabazi duen proiektua? Aizerrotaren emangarri bat da,
txikia neurriz, muga batzuk jarri zizkiguten egiteko, plegatuta egoten zenean, eta da azkenean toki isolatuetan elektrizitaterik ez dakazun tokietan kargatzeko, mobiak kargatzeko eta horrelako gauza kargatzeko erabiltzeko tresna bat azkenean, baliabide bat. Eta, pixkat, saria jaso ostean nola zaudete? Bain ez dugu sinisten, osea, emozionatuak ezakigu. Ez genuen, espero lehen da biziko mailakoak izan da, sorpresa handia izan da, ze gure proiektua bakarrik 3 aste irauten zuen eta bazterrekoak adibidez 8 aste irauten, 8 hilabete, askoz gehiago, ez dakit, ja. Eta horregatik asko harritu gaitu dutela. Eta zer erabili duzue zuen haizerrota hori sortzeko? Ze material eta zerekin eraiki duzue? Harina dien materialak, eta junginan denetatik bilatzen, eta azkenean oialak, bastoia, mendiko bastoia, harinak ziren materialak behar genitun, eta plegagarria izan bar zen, hortaz, eramangarria, vamos. Goizean banatu dira, gaurko PBL egun honen sariak, goizean banatu direnak izan dira epaimaiak eman dituen sariak, eta orain banatu da ikasleek euren kideen sari aukeratua. Hemen gaude, sari hori irabazi duen taldearekin, zorionak lehen da bizi, eta azaldu diguzu zein da, zuen proiektua edo zein izan da ikasleen artean gehien gustatu den saria. Gure proiektua fototerapiako inkubadora baten garapena izan da. Eta, ikusi, beste ikaskideek ikusi izan duten bezala, gure inkubadorak argi bat dauka. Ikteritzearekin jaiotzen diren, hau da, azal horiskarekin jaiotzen diren umeak tratatzeko. Eta gero, horien temperatura kontrolatzen da, eta beste hainbat faktore garrantzitsu. Eta nola etorri zitzaizuen ideia hori, eta hasi zinenetenetik orain arte zein izan da lan prozesua? Hasiera batean, inkubadora batek duen arazoak jakiteko, entrevistak egin genituen medikuei, enfermerei eta amatxoei. Eta orduan, medikuek esan ziguten arazo bat, izan umeari buelta ematen eman behar zaionean, arrisku bat zegoela eta umea monitorizatu egin behar zela eta hil zetekela. Eta orduan guri bururatu zitzaiguna izan zen arazo hori soluzioa ematea, premiazko arazoa iruditu zitzaigun. Eta orduan hainbat ideia eta ondoren azkena hori, lanpara rotatze hori batekin geratu ginen. Eta orain saria eskuetan daukazuela, erabaki duzu ez zer egingo duzuen sariarekin? Ziur aski taldekidekin konpartituko dugu, afariren bat, edo, oraindik ez dakigu, baina hori, beraiek ere parte hartu dutelako. Ez geure proiektuan, baina antzekoak egin dituzte, orduan pixkat batu gara proiektura ona etortzeko. Oso ongi, mila esker eta ongi ospatu.